luzeko batelan. Diru mordo bat badela. Mi luzeko batelan. Diru mordo bat badela. Arrantzale girotuta. Arrantzatik dator. Lehiakideak ere, atera edo ez, atera, horrela, zer da hau? Ez kontzertua, gehiago nahi dugu. Zer da hau, estanda saioa edo zer gertatu da, ez da? Oboe bat jartzeko prest, bai, elen eta irati gure bizitzetan. Bai, ez da. Orain bai. Eta mi bikoitzak ere bai. Zoski. Eta fagota, ez da? Oboe eta fagota, ja, bueno, erosteko moduen, garestiak izango dira honek. Bai, bai. Amalogorren programa, 2.200 € hau hobetzen doa, bai, elen eta irati. Bai, eta txitxarra da berdela ekarri zuzuk, antxonen batelan? Ni ez horri nahi zenero ni. Azeu. Nik diru mordoa badela, miluzeko zagoan edo batelean. Dino, torduen ja urbiltzen, irati maialen urrezko galderak eta irabazita, beste kontu bat, ja, ez da? Beste perspektiba bat. Ondo, lehiatzeko intentzioz, edo gaur humorez ia zertatzen den, eta... Beti? Humorez, beti, baino... Leia bai, humore ere bai. Baina guztatu zaigu, ja. Baita divulgazioa ere, ez da? Baita. Gaur badakizu, eh? Biologiari buruz, zerbait erakutsi edo irakatsi nahiko bat zenigute? Ingo dugu, zango dugu, barkau. Erto. Badago dordoka bat, ezak izarra egiten manu. Eskat, estilo horretan. Angetorri, maialen irati, hau pasuek. Eketa xabat, hauek ere miluzeko batela entzun, eta zepa, gure nahi du hortatik. Bueno, irugarren ez gurean. Hai, bai. Ondo, ez da? Gustoa, gustoa. Gustora, egon kortuta, alegia. Falta zaiguna da, zogatiran aurrera egin eta finatxoren bat edo, jokatzea. Gaur xabat, ze hobekuntza. Autokritikari egin dugu. Estrategia pixka bat. Elkar ukitu behar du, lau komunikazio betu. Abai, eh? Bale, komunikazio betu pixkat. Ados, zuen artekoa. Bale, bale. Ondo, hitz batzuk, eskenean edizio zu elkarri? Eurra. Fua, ze komunikazio hau, eurra, dios! Ondo, eta hauek ere, saio pixkanaka ezagutzen ari baikara. Animo, eh? Eta elkar ondo hartu, eurra, gora komunikazio hau, bazu epikote, sorte hor. Garazi talei, leongietzorri, zelan salzi, eh? Ondo. Garazi nondik? Legitxoti gatu. Leku ederra, Leire. Nik ere pixka bat arrera egiteko. Igual da, arrera egiteko, ez da? Hori ba, arrantzale eguna eta... Ez, antzarre eguna. Antzarre eguna, barkatu. Bueno, bai, alare. Ondo, ondo atorkigu, ondo atorkigu. Garazi, ikasi eta ikasketak eginda, beste ikasketak gehiago eginda, eta orain ja ordezkapenaretan irakasle ze ikasi zu? Historia. Gero master bat, eta orain ordezkagunean, sain. Egoa ziren, ondarrun lanien bebai, institutuan? Bai, bide lagunen. Ondo? Boa, guztora. Erto? Eta horrein zain, ia, bueno, base rondetan eta hori ez da? Bai. Ia, lana... Guztora alegia, ondarrutarrekin ere, ondo? Bueno. Ba, hor, eta, esaten da. Eskalatzi eta, guztoko? Bai, guztoko. Ondo? Miluzena nok ekarri daun hor? Alkar. Erto, alkar. Leire, lanien zabiltz? Bai. Non? Lekitxon, kiroldegi izan. Kiroldegiko arreran, ondo? Da ikasten, bebai. Ikasten, ze ikasten? Superiorra, administrazion. Zerena? Administrazion. Ondo? Kiroldegiko arreran, alai, jator? Bai, bai. Ze beste estilo batetik ere izaten da. Merezi duen arekin. Gure kiroldegia noizat, alegia. Bai, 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 ondo, bai. Ez pegile hor xamarrak edo ikusitan ditu. Ez da kasua. Ah, bale, bale. Lekitxoko kiroldegia, joan ezkero leire garrera ondo ingo dugu. Bai, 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 bai. Bale, fenomeno. Eta dirutxue lortuta, bestakit bideiren bat edo leire gogue bai. Bai, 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 bai. Ondo? Oportan, haber nola. Nora? Ez dakio. Ja, aurrekontuaren arabera. Ikusiko da, aurrekontuaren arabera. Manizazioa eta... Ondo? Ederto, sorte hon, neskat, eskerrezko, torti arren. Ba, hasi ja kalkuluak eta egiten, leire, garazi, nora joan oporretara esaterako? 15.000 eta 9.000 eurorekin! Iepa! Joan gaitetzu horretara gu, eta publiko ere, bueno, gara da hila hemen. Ondo ari gira eta Arratiako gure launak, hau batzuek, Arratia Institututik. Ondo! Bo, hasi gara ian, gara pitaleire kalkuluak egiten. Ia, 16.000 €, horretara nora? Resira. Adibidez, ondo. Horretarako hasi gara dukagu, probaz pizkabal lanak eta ondo egiten. Zertan hasiko gara, ikusi makusi tribuaren berbak, botakumeak, zuek, bat aukeratu behar? Gu ikusi makusi. Ikusi makusi zuen zat, Maialen eta Iratiren zat. Zene esan da bestia. Tribuaren berbak edo potokumeak? Bai, tribuaren berbak. Tribuaren berbak? Potokumeak. Bertxotan ekitaxa bat. Oso ondo, ba, tribuaren berbekin ekin da, erne,
Mendizaleak, bai? Maialen irati? Bai. Bakomeni, bai, ze mendizale iztegiarekin eta bueltako berbekin egingo dugu jolas. Hau etxak berbak. Eta... Demora! Amildegia! Arratea. Ez, amildegia irati? Erlaitza. Amildegia, Maialen? Suarka. Amildegia? Erroitza. Hori bai. Su txiki eramangarria. Suarka. Ondo. Elurte gogor eta izetxua. Erlaitza. Maialen, amildegia? Erroitza. Su txiki eramangarria. Suarka. Elurte gogor eta izetxua. Luizia. Amildegia irati? Erroitza. Su txiki eramangarria. Suarka. Elurte gogor eta izetxua. Bizutxa. Osondo. Sabelaldeko min sastada zorrotza. Azpantarra. Amildegia. Erroitza. Su txiki eramangarria. Suarka. Elurte gogor eta izetxua. Bizutxa. Sabelaldeko min sastada zorrotza. Barea. Bi tontor arteko sakonune zabala. Erlaitza. Oh, amildegia. Ai, arratea. Bazen segunduan, bazen ditugu berrak. Puntu barik geratuko gara. Amildu gara. Bertxo bat, orain. Ekixe bat, bertxotarako prest? Bai, bai. Ila, xabatek eskoak eratzen. Bai, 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 ondo. Adimen artifizialaren agerpenarekin, ondo daruzuie, gaia? Jendeak, kezkatuta ere badago. Kezkatuta zauzi ez, zuen adimenak aldu horrekin, ez da? Noski baietz. Txirritatxo, kezkatu da, purbet. Ia zuen oinak, zuen hitzak, hauek, eta bertsoa. Dena dakila diote. Eta. Ez dut uste ala. Denik. Margotu auta erantzun. Ura. Honek ez dauka. Etenik. Artifiziala den. Adimenak. Badu ies egiten. Denik. Lagun arteko. Zurrumururik. Ez du jakingo. Horainik. Bueno, bueno, bueno! Bueno! Bai, denik eta denik eta... Zorrotz, zorrotz. Baina beste neta oso fin, bikote. Gustagun ariketan hola geratu den. Bortxe, akaiz bat! Iruro geita amar puntu beraz, eki eta xabat entzat! Garazita leire, behiak ondo zorroztuta noski. Ikusi makusi, zortzi elementu. Matxa, tarta, piperra, pizza, arrautza, oliba, banana eta brokolia. Begiratu ondo? Eta ekin denbora! Matxa? Bat. Pizza? Hiru. Oliba, leire? Sei. Brokolia? Zazpi. Piperra, arazi? Hiru. Arrautza? Bost. Banana? Bi. Tarta? Bi. Matxa? Zortzi. Pizza? Lau. Oliba? Bost. Brokolia, leire? Zortzi. Piperra? Bat. Arrautza? Bost. Banana? Lau. Tarta? Bi. Matxa? Bat. Pizza? Lau. Oliba? Sei. Opa! Bai, ondo! Ondo! Nazpilatu gara baina, no? Nazpilatu baina, azkenien, lau azpilatu eta osontau berroi puntu zebra gara gira. Maialenek eta irati beharko dute puntuatxo bat. Emarka gailuari pozpizka bat ematen diogun imintzio batzuk. Hartu lekua mesedez, ekitaxa bat, bestaldean. Elkarlan ona ikusten dugun bitalden artean, hortxe hiru kontzeptuak. Eta denbora, apa irati. Esku garbitu. Jaboia. Jaboia egin esku garbitu. Komuna. Ba eta? Garbiketa egin komunen. Komuna garbitu, bai, ondo. Bigarrena. Idatzi. Deitu. Ondo. Zorti. Zer da? Zer da hori? Mobila. Ez? Tableta. Lau, behin, lau. Lau, behin, lau. Berdin. Vale. Osondaria, zer da hori?
Emoieko kalkuladora. Kalkulagailua, ondo. Kalkulagailua. Tximua... Ez da tximu bat, ez. Umean garrez. Bera makin. Ados. Bera ama umea laguntzen. Ez da ama. Hartu lugu egu bote. Zaila, eh? Oso zaila, bai. Zaila, eh? Ume bat, bai. Gero supermerkatuko langilea, umeari lagundu diona. Bai, bai. Pentsa, kalkula gailuarek izan lan izan ditugu. Ze mugi korrean, bai, baina kalkula gailua bere hortan. Bai, neskako sondo. Bi, bero baina puntu! Zahari da, ikisagatzen artean ere. Komunikazio lanketa hori. Ea, kaso honetan, hartu lekuan bezalez garrazit daleire bestaldean. Bigarren erronda, beste hiru kontzeptu. Demora. Ea ba. Etxia. Zutea. Etxia. Ondo, zutea. Ea, eki. Bai? Bezarka da. Bueno. Mea, ez, txakurra. Tximinoa. Bezarka da. Koala. Bai. Bezarka da. Koala. Koala, bai. Koala, bai. Ia. Hirugarren, abian artean egiteko hau. Modelo bat. Mona Lisa. Bai. Eta? Eta argazki... Margolaria. Turista. Argazki da, taraten. Zer da, non dago? Museua. Bai, eta bera zer da? Turista. Turista. Bizitaria, turista. Ai, ondo, ondo, ondo! Erko, izan ape galdute! Bai, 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 esker, ondo? Oso, ondo! Mona Lisa, ondo? Erko! Koalarena egiten bagarri gira. Karo, ya. Zuntze bezarka, da. Kontzidu? Olita izan da hori, unki gari, da. Hau pasuek danak, iruro gaina puntu! Oso, ondo! Garazit aleire! Zue garrastuak eta jarra izen ondo. Imintzio gara, bai, seguro, ez da? Bueno. Ia ba. Hartu lekuan, mesedez, Maialen eta Irati bestaldean. Hirugarren erronda. Puntu beharrean, bitaldeak beraz. Animo! Eta... Denbora. Bale, deso dantea. Oso ondo. Bale, pote bat. Kolore pote naranja bat. Bale, pote bat, naranja. Ez, tia, platanoa. Ez? Melokotoia. Ez. Mandarina. Bai. Naranja. Demora dago, eh? Bien artean egiteko hau. Bale, zuzurruzea. Pinotxo? Zer egin dute? Italiano bat. Como goran. Ikote baina egin zerbait? Itze egiten. Zez, pentsa... Izla... Politikarik. Bai! Politikarik, bale, bi politikarik. Bai. Itze egiten, ezka... Debatitzen. Bai, hori xe, oso ondo. Ondo! Hor kritika pixka bat ere ginez, garazik, esan du politikariak, Pinotxo. Hortik hazi, gezurrak eta beste, edo? Zagin zerbait gehitu nahi duzun, garazi? Zerbait gehitu nahi duzun? Ez horrela, zori nahi, beste? Elkarlan, diala, iruro gehiak puntu! Oso, ondo, bitaldeak ere. Eroklikikoak! Ate joka, Maialen eta Irati. Zeruk erantzuten hasi, eredu emoteko zautzio ben. Bai, une oro. Danak asmatzeko, lehenengoa, hause, denpera. Erdi-erdian jo du. Ardoa eta da. Ardoa dan, bihar, dardoan. Jo du, dardo. Dardo? Dardotan. Dardo. Dardo? Dardo. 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 Erdia, erdian jo du, dardo. Ak. Bai. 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 Ikusten duzu etiketan Durangoko azoka da, orduen da ardoak dira, bai. Zaiteke proposanen bat, Durangoko azokako ardoa, da ardoa. Bai. Bizko bat idazleen kultur sortzaileen esentzia hartuko duen ardo bat. Oso ondo, beti dator? Dira, ondo. Kontuz. Maialen eta Irati bigarren erlizikoa den para. Non egon zara udan? An Hathaway, an, bian. Bai? Bian, bian bat erantzunan zati, hazi? Ara, Biana. Bai. Ara, Biana. Anjatu hori aktore ikusten du.
ikusten ditugu, eta ara doaz, ara bian egon naiz ni oporretan. Eta lanean ari zineten bitartean, Nerea Mujika kotxe egin, esan ja ardoa egongo dela, eh? Ai, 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 ardoa, datorren urtean. Egon puntu, bikote, osondo! Eta? Eta? Egita zebat? Posizio hori da. Bai, za. Asmatzeko posizio hori da, bai, bai, bai. Konzentratuta. Konzentratuta, osondo. Lehenengo eroglifiko da, denpora. Leiotik sartu da. Aitona. Aitona ez da erantzunan, zati? A ber. Aita Noel. Ez, Aita Noel ez. Olentzero. Ez. Rato ja. Leiotik sartu da. Azira kutzen. Txoria. Goitik hazi. Eta bezen antipo, oi? Charles herriak ingelesez hitz egiten du, eta rautzari egg esaten dio. Egg aztia. Azti bata, egaztia. Charles... Ego zen, egasmatzu. Charles da eroglifikotako klasiko bat. Bigarren eroglifikoa denpora. Erreduran igurtzi... Ur... Xabat, segi? Urrat... Urradura... U... Urratua. Ez. Erreduran igurtzi... Ur... Ez. Zei ikusten da. Ua, kendu. Ukendua. Bai! Ah! Bai! Eta ukendua baina gauza berik erreduretarako ez daue. Ukendua ikusten dugu, zerto? Xabateren larri zen, eh? Bale! Arnaz ez duga, bat sartu da, eta berro, itamar puntu bikote! Ezen dugu! Gara zita lehire, zer, eroglifiko batzuk, bai. Ondo, ondo datoz, momentu honetan, bateko, ondo. Zuek etxeko lanak egin dituzue. Zuze. Charles Norden, badakizue. Bai. Gara zi, Leire, lehenengo eroglifikoa denpora. Etxeko zuaitzean dago... Segi? Erlantza. Bai, esan zu? Erlantza. Erla? Antza. Erlauntza. Erlauntza, bai. Ikusten dugu, pekenduta erla eta hauze behien, erlauntza bat daukagu, iratik lagunak eukiko dago. Grazi Leire, bigarren eroglifikoa, denpora. Otoitz egiteko esan du... Apezpikuak. Bale, haupa. Abat ikusten dugu, ez eginda, peletraz eginda, apez eta pikuak. Oso ondo, bikain. Ikasturateko eroglifiko azkarrena, akaso, eh? Onda? Bitik bi, hon puntu, lekin jora! Zora garri. Ondo. Ondo? Ondo zuedo, bai. Eroski hipermerkatuan ez dira bereziki finari, eh? Asi dira, inazki, bai, hipermerkatuan gurpildun objektuen erabilera eta pixka bat arautzen. Non erabilida diteke gurpildun objektu bat, non ez, eta bar, eta euskarazko kartelak honela xe dio. Ondoko ibilgailuekin pasatzea ez dago onartutan, arpalan. Galdera da, non. Onartutan eta arpalan, daude eundak euskaldun gurpildun objektuekin, hemen bai, hemen ez, eraz eman buelta bat, mesedez horri. Eta hau bidali digu, nor bidali digu? Jende jatorrak, Leire Karrera, gau ba Leire, eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Esker, gurpildun objektuak eta karrerak eta... Minuteko eskuaden deiagarra! Ia, listo, listo! Bai? Segulakoa. Berra zue, gaupa! Oso inartxu. Oso inartxu. Baita zue, gire ez da, maialan irati? Bai. Beste komodoi bat? Edo lehen mitzikoa, horren zuki? Hau xezuen eskua. Orain, atxekabetzeak ez du balio. Badakizu, ea ba. Ze udalerritan daude argazkiko lorategiak. Donostian, Donezteben, Iruñean, Kanbon... Donezteben... Errebotea. Kanbo. Arnaga etxea da. Osondo. L eta ze bokal? A. A, askatuko dugu. Maialen eta irati zuekin aurrera. Eta entzun. Entzun dugu, laradi, larada. Abestian, lau, sei, zortzi, amar. Bale, bai. Bai, bai. Lau,
Larari, larara. Bai, la baliz. P bat eta ze vokal? E. E. Aurora ingo dugu. Bai, bai. Zein da Argazkiko Galder aktore eta irrati esatarearen abizena? Izagirre, Gaztelurrutia, Perez edo Zerrajeria? Bai? Izagirre. Zorri beste ba. Ekisa bat? Perez. The best, baiza. Munduko onera. Te, ze bokal. Askatu, eki, I. Xabat. I. Orain, atxekabetzeak ez du balio badakizu. Probatu nahi? Ez. Ez. Maialen eta Irati, laugarren erranda. Ze hitz ez tali dugu Alaitz eta Maiderren kantu honetan. Ezin zaitut lagundu, ezin dut ezer egin, zure deus ez den doa. Bihotza barnea, gogoa maitea. Deus ez den doa. Vale. Gogoa. Trotea. Barnea. Zure barnea deus ez den doa. Zondo! Zeta eta ze bokal, ekisa bat. O. O? Askatuko dugu. Mordo bat. Orain atxekabetzeak ez du balio badakizu. Probatu nahi? Edo azken errandara salto bestela. Azkenekoa. Guazen ba, Maialen Irati. Ze aktoreri egin diogu zuma. Iziarra Izpuru, Pilar Rodríguez, Ana Elordi edo Elena Irureta. Esango nuke baiet. Venga, esan. Elena Irureta. Bai, bai. Asunto. Venga, esan. Itxu minu ezakit. Puntutxo batzuk. Ka, eta, bokala? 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 U. Bueno, ba, ez dago. Ba, ez dago. Zeoko dugu. Askatu, bai, bai. Zeoko dugu. Ikastean kilikolo, azterketan zero potolo. Bai, ez dago zaizue. ¡Ah, soy yo! ¡Como diña, Maia! ¡Le he ido a pirentar! ¡Como diña, Zondo! ¡Parar! ¡Eki, Xabat! ¿Zero horik, inoiz, atasu, eh? ¡Zero atateko gaitasun euki behar, bai! ¡Zero! Ni bai, ni bai. ¡Eki, zupai, eh! ¿Amarrek horik? ¡Ez! ¡Senketan! ¡Ah, senketan! Bueno, zeo zer! ¡Portan arizarete! ¡Muturrak, vale! ¡Bigarren eskua, zeuena! ¡Zora garria, baina ordaindu dezakezu! Zeta aldek du Euskal Herriko ibai baten izena, Urtz, Errobi, Katamalo, Gose. Urtz. Garazi Leire. Errobi. Bai, bai. De batzuk eta bokala. A. A. Berto. Mordo bat hor. Ekisa bat. Entzun. Zer, ialdetakoa da entzun dugun musika? Errusia, Suitza, Alemania, Italia. Alemania. Garazi Leire. Italia. Berto. Tarantela, Napolitana. Bai. L. E. E bokala. Ondo. Eta egitasa bat, hirugarren erronda. Egunetan ospatzen da Ego Euskal Herrian aitaren eguna, maiatzak bat, martxoak lau, martxoak emeretzi, aprilak iru. Martxoak emeretzi. Ondo. Ka, eta beste bokal bat. O. Hortxe bat. Saiatu edo beste erronda bat. Beste bat. Baitzun. Nola du izan entzun dugun abeslari, senegaldarrak. Ba, ba, mal, Ismael, lo, nuru, kane, Ismaila, sane. Ismaila, sane. Errotea. Ba, ba, mal. Nuru, kane. Ismael, lo,
Polita, hostia. Kantaba santa, jabon. Honena, beste bat. Zora garria. Almodóvarren pelikula bat, soñu gandan. Ekita xabat, azken erronda. Nola du izena Patxo Telleri eta Mikel Martínezen argazkiko antzez lanak. Estok bakarra, estok iru, estok amairu, estok deus. Estok amairu. Bez, garazi leire. Estok deus. Azken aukera komodinerako. Ez dok iru. Bai. Erre batzuk. Bokala. I. Eta Maialen eta Irati askatu beharra dago zoragarria, baina ordaindu dezakezu. Azken errondan gaude, komodina jokoan. Bidaia. Handi. Soldata txiki eta bidaia handi. Ilabete. Ilabete. Bukaerara. Ezin iritsi. Ozera male lana batek, askatzaile lana besteak. Bai. Eta bien artean. Bai. Zora garri, Maialen eta Irati, bigarren komodina eskuratuta. Arazi leire, ondo alitzarete, puntuz eta. Komodintxo bat, ia, hirugarren esku hau xe. Dena ezin da bizitza honetan. Oh. Ja, filosofiko. Nahi, bai, baina. Amazonas ibaiak zein herrialdetan egiten ditu kilometro gehien? Argentina, Brasilian, Perun edo Venezuelan? Brasil. Beleza. Oso ondo. Ka, ze bokal? A. Eta aurrera, entzun. Zer ezkutatu dugu Lutope taldearen kantu honetan? Azken postuan, laster bidean, leia bizian, lehen lerroan? Azken postuan. Leia bizian. Leia bizian. Lehen lerroan. Lehen lerroan. Ondo. Be batzuk ze bokal? I. Xabateki, I. Aurrera egingo dugu. Zein aktoreri egin diogu zuma orain? Joseba Paolazari, Kandido Urangari, Karra Ele Jaldedo, Ramon Agirreri. Joseba Paolaza. Arrebotea. Karra Ele Jaldedo. Hori hori, ele, ele. Zeta, ze bokal? E. Eskatu nahi duzu, bikote? Ez? Ez. Aurrera ba! Nola du izena Beleren kantu honek? Opa, lide. Olio Ipurdia, Olio Salda, Ahoan Lumak, Luma Bustia... Bai? Oilo Ipurdia. Hain zuzen. Te batzuk eta bokal bat askatzeko aukera. Garazi leire, zein? U. U. Dena ezin da bizitza honetan. Tankerarik hartu diogu. Bai? Edo aurrera ingo dugu. Bosgarren errondara. Bazen bat. Zein lurraldetan dago, ateka gaitz, Lapurdin, Araban, Gipuzkoan edo Nafarroan? Nafarroa. Ateka gaitz. Bai? Lapurdi. Lapurdi. Zuzena? Bokala? O. Eta hirugarren komodina lortzeko aukera? Vale. Esan. Gaztainak saltzen dituenak eskuak bero baino zikinak. Baina zikinak. Batzeta bai. Batzeta bai. Zorari! Irutik iru komodin. Baiaren eta idatzi. Marta, jokabianok, no, irure mundan marre eta iru komodin. Baiaren eta idatzi. Irurun dobei, epitatza bat. Irurun de irurobei, garazi leire, ondo. Da, zuzena, adidanok, bikote bat. Agurtu beharko dugulako proba hau eta gero.
Azten alegina, danontzat, lehenengo errondan, Maialen irati iru komodin erabiltzeko noski, munduari itzulia laro gehi egunetan, liburuko geldialdiak dira. Londres, Moskú, San Francisco, Calcuta, Hong Kong, Bagdad, Mumbai, New York, Suez, Istanbul, Yokohama. Londres. Londres. Así era, Tamayera. Moskú. New York. Willy Fogg. New York. Estatu batetako azken geldialdia hau. San Francisco. Asia zikitzas onzizatera eta hogei egunera bertara iritsita, bai. Komodina. Hong Kong, agertu du komodinak. Ekitasa bat. Calcuta. Indian egiten duten azken geldialdi hau. Garazi eta Leire. Bagdad. Ez da bidearen parte ez? Maialen irati? Istanbul. Istanbul. Hau ere ez? Ekitasa bat. Mumbai. Zuzena da? Planto. Hirurogei puntu? Planto. Planto. Zuena ere hirurogei puntuak. Moztu zen beste okerra. Ekitasa bat, bigarren errondan zeuek erantzuten hasi eta bertsolaritzan eta telebistan egin dute lan. Amaia Uribe, Maialen Arzaiuz, Estitxu Fernandez, Irati Anda, Ane Muruamendiaraz, Xabier Euskitze, Iker Plazaola, Iñaki Perurena, Izarna Sarasola, Onintzen Beita Itxaso Paia. Xabier Euskitze. Nola ez? Estitxu Fernandez. Txolaria, ETV-ko saio askotaren ikusi dugu, bai. Maialen Irati. Oninta enbeita. Bai, bai, bestolaria. Ez inbesteku, baten eta bestien, kixa bat. Maialen Arzaiuz. Bi batzueken. Garazi Leire. Iker Plazaola. Plaxa, oinatiarra, telebiztan bai, bertxotan, enuke ikusine. Maialen eta Irati. Bale. Itxaso, paia. Bertxolaria, goazen ere aktore lanetan. Ekitasa bat. Amaia Uribe. Osondo. Maialen eta Irati. Taula ezin da osatu. Baina komodinak baditu zuen. Bai? Bat behar dugu. Izarne Sarasola. Realean jokatzen du. Ekitasa bat. Ane Muruamendiaraz. Hau ere, ez da bazuzena. Punturik ez beraz taula honetan. Bueno, bageunden moduan geratuko gara, hirugarren errondaren atarian. Garazi, Leire, zeuek erantzuten hasi, hirugarren errondan, adi, txerria adierazten dute beste hizkuntza batean. Muk, maiale, pig, koxon, gris, fenster, porko, bus, bihar, pork, poaka. Pig. Ingeles ez, noski? Koxon. Frantxez ez? Porko. Portugues ez eta galegoz. Garazi Leire? Muk. Muk. Irlandako gaelikoz. Maialen eta Irati, komodin bat erabileko dugu. Komodinak Maiale, itz italiarra, agertu du. Paso politxea, Maiale. Gero Maialen izena duten entzat, gogorra. Poaka. Poaka. Maori era, kaso honetan. Iru oker, bi zuzen. Garazi Leire. Fenster. Alemanez leioa adierazten du. Maialen Irati. Komodina. Pork, itz katalana.
Erramatatzeko aukera, ikisa bat. Puntu guztiak eskuratzeko aukera. Bihar. Marinela, iratiko da. Irati, momentuz atzetik. Azken, zuzena. Asmatu behar, aurrera egiteko. Gris. Zuzena da. Bai! Bai! Eta berroita arpuntu berri ferizori errepikatuta. Maialen eta Irati aurrera. Maialen eta Irati, lare unda iruro gehi puntu zorbarka joan. Iri zeuna laro behi, ez itasabak. Garazi leire iruro gehiro behi. Oso zorbertu beratu gara. Eten gabe errepikatzen ari den patroia, eh? Mil luze finak, eta lanak ondo egin. Eta azken segundoan... Abentura amaitu nola bait, Garazi leire, zer? Bueno. Ondo. Penatxu, azken momentuen, bai. Oso ondari duzarete, bai. Saio osoan zehar, oso jator, gainera. Zuek gozatu duzu, bai, bai, bai. Baita guztuekin ere, eh? Esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Berriz ere, historia errepikatu. Maialen. Eta Irati. Ondo ez da? Bai, gustora. Pozik. Ekitaxa bat, zuek ere. Bai. Ondo? Ondo? Arrizio, baina bai. Baina, azken segunduan sailkatu eta puntu gehiago zuek, beraz, ekitaxa bat, zuek erantzuten lehenak sokatiran, hartu lekua eta goazen sokatirara. Denbora, ze herrialdetan jaio zen Jonas Vingegaard? Inglaterra. Danimarkan, zenbat izki daude, 14 hitzean? 7. Bai. Ze kiroletan aritzeagatik da ezaguna Ainize Belar? Futbola. Eskala da, zenbagarren izkia da H-a leio hitzean? 4. 4, bai. Ze idazle gipuzkoarrek idatzi zuen Twist liburua? Paso. Arkaitz Kanok, zein herrialdetan kokatzen da Oliver Twist liburua? Inglaterra. Bai. Ze urtetan ondoratu zen Prestige itsasontzia Galizia guretan? 2000. 2002an, ze bi kolore dauzka Austriako banderak? Txuria eta gorria. Osondo. Luisianako ze hiri jotzen da jazaren sorlekutzat? Paso. New Orleans, zein objektu zen greziar drakma? Ezpata bat. Txampona, nola du izena The Who taldearen estreinako opera rockeko pertsonaiak? Paso. Tommy, jarraitu bestia, aldapeko zagarraren adarraren puntan. Puntaren puntan. Hori bai. Zeidazlek ideatzi zuen 1984. George Orwell. Zondo. Zein herrialdetako hiriburua da Zagreb? Kroazia. Zondo. Ze agertzen da Jose Arrueren ezpata dantzariak margolanean? Ezpata dantzariak. Zein beste izenekin da ezaguna Iñigo Ibarra aktorea? Paso. Ander Lipus, zer du barraskiloak bareak ez duena? Oskola. Oskola. Gipuzkako zein herritan dago Itxuraingo tumulua? Ataun. Alkizan, nola du izena eskalatzeko erabiltzen den pikotx zorrotzak? Pioleta. Pioleta. Ze musikarik jaso du 2024ko Abadia saria? Gorka Urbizu. Ruper Ordorikak, zein paiazok abesten dute Anakleto? Takolo mokolo eta txikiton. Nola? Zirrizko! Baina izan dira! Sekulakoa! Takolo? Takolo? Mokolo? Eta txiribiton. Eta txiribiton. Sekulakoa, eh? Sekulako ideia da. Bai, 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 bai. Batzi, ondo, ondo. Ekixaba, ze moduz. Buena, purtsue triste. Iru arren aia, eh? Final zinegi. Bueno, egin beharko duzu, traturen bat. Zeu enartien. Ez, tratua ezertako. Tratu barik, eh? Ba, urrungo miluzen, orduen, lehiara. Hau, pasuek! Gaur ere, finalean diraba, Maialen eta Irati. Poze zoratzen. Bai, zoratzen. Bai, tentxio zoratu ere egin, gara? Hune batzuetan. Baina, tengabe aurrera, 2.200 euro pilatu ditugu, final. Ari gara, eh? Baina, kutxoa onditzen. Eta miluzeko zakoa ere, tengabe gora eta gora. Gaur, Jaun Andreok, joko handitugu!
15.000 eta 900 €. Zerto? Arratia Institutuko lagunak ere mentxe presente platoan, apazuek. Zagondo izela. Eta etxeko, deialdia gurekin bat egiteko. Zer? Minuzeko apa, apa. Eta dugu apa. Eta maten du apa, pizka behar gina. Apa, familia, jetxi, apa. Eta bat. Eta eskaneatu. Ha, eskaneatu QR-a, egiaztatu, eta, venga. Maialen eta Irati, Bilbon bizi, bizukide, Irati zeu, ni, nongue. Zeu, ni, ondo, agos. Zeu, nongue. Segurakoa. Maialen zu. Kadreita. Eta orduen Bilbotik etxera badau bidaia. Bai, bai, bai. Ibiltzen zarete, aratona, seguraski. Garraio publiko nasko. Bai. Ah, ondo. Bueno, nik kotxen, oza, lagun batekin, nire gure esun lagun batekin. Erdi publikoa. Erdi publikoa. Konzertatua. Eta egoten zarete lehiotik begira, eta herrizen izenei begira, eta paisaieri begira. Nik lo hartzen den. Ah, bai. Ah, bueno, oso ondo. Kotxe baten edo zerbeten sartu da. Gidatzen ez? Ah, bueno. Karnetan. Ondo, deskantzatxe, zer nara. Maialen Irati, Euskal Herriko herrialde batera goaz. Eta barrualdeko herriak. Bizitatuko ditugu hori da behintzet, jakin nahi duguna. Adi, etxeko danok, Arabako udalerrien barruko herriak dira, denbora. Iauntxarat, bai edo ez? Beroitz. Arrizala. Abornikano. Herri Bareita. Zaratxo. Gordoa. Berrosti. Ergobia. Murgia. Etura. Egiaztatu. Ariketa eta Labakatz. Labakatz? Murgia etura bai? Murgia bai. Eta etura bai eta? Ez dakit. Herri Bareita? Bina horik edo. Biratzen du. Baina. Akatz bakarra? Osa, bat eman behar dugu hautsa. Bai. Bai, bat eru genezkan gaizkaldo ditu bi. Eta bat. Arrizala igual ez. Arrizala ez. Abesti baten atezuna arrizala. Abornikano, saratxo, barroa, perruzi, murgi, etura. Beroitz, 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 bai. Arrizala, eskene uste gezera. Arrizala zea ez. Esken segundoak. Jasta. Ariketa, amaitutzat, utziko dugu. Eta, denbora. Urrezko galdera, Maialen eta Irati. Udalerriko herriburuak. Dira, bi, zeintzuk, denbora. A ber... No, kasuen. Murregia ez da bastante hundien. Bai, Ergobia ez. Zan genuke. Eta beste bat. Eta... Beritz. Beratzi, eh? Berrozi. Zuri. Bale, zein eskertak ez. Zemoz? Bueno, lehenengoa... Bai, lehenengoa ondo. Baina, bigarrena... Hau egia esan, murgia sonatzen digu handigoa dala. Baina bestia... Baina... Arabako udalerrien barruko herriak dira. Murgia, bai eskoremuan. Bai? Zuia udalerriko herria da, Gorbeiaren magalean. Ergobia ez eskoremuan? Zuzen? Astigarra... Astigarra gau da lerriko auzo bat, baita, bai? Gipuzkoan? Hori da. Arabako udalerrien barruko herrien artean, Berrosi, bai? Bernedo udalerriko herria, egoeki aldean. Gordoa, bai?
Asparrena, udalerriko herria hau. Eta Saratxo? Amurrio udalerriko herria. Ondo? Ondo, ondo. Berrunda berrogeita marre euro, Maialen Irati, Adornikan noragoaz, zuzena da? Bai ezko ere muan? Urkabustaizko, herria baita araban, bai. Jauntxarat, ez ezko ere muan? Zuzena da? Nafarroako Basaburua udalerriko kontzejua da, hau. Etura, bai? Barrundia udalerriko herria. Huh. Laremun euro, Maialen eta Irati. Ez dago ezki. Azken nien oporretan laurok, joan beharko dugu, horremazte irurekin. Konbideaten zate. Ba, eskerrik asko. Herri bareita, ez ezko eremuan, zuzena da? Zuberoa maitago. Arrizala. Ez ezko ere muan. Edo danak edo bihutz. Arrizala, zuzena da? Alderantziz behar genituen, Arrizala agura ingo herria baita, Beroitz, Nafarroa, garaiko herria. Horik ez, 450 euro eskuratuta. No. 1000 euro irabazteko aukera badakizu da, Maialen eta Irati zer den urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza ematea, 1000 euro eskuratzea. Gaur beste erran beste? Espero. Bueno, ustedet ya Antxonek eman digula pista bat. Bueno, ez dakit. Antxon arrantzali da. No, bai. Kostakue. Orduen, udalerriko... Aramonik ez niri, eh? Bai, da barruko aldeko gauzeketa ez dakiz. Udalerriko herriburuak dira, bi, hauek. Zeintzuk, jakin nahi izan dugu. Murgia, aukeren artean. Eta? Ez, eske, zuk zerbait esan dezu, ez dakit ondo ulertu bete noiz, baina. Nik esan dut, Zuia udalerriko herria dela. Gorbeiaren, magalean. Gasteiztiko oso gertu. Oso herri politxe da Murgia. Bai? Abai? Abai? Zuiako udaletxea eta erekin administratibo gehienak. Bertan baita dute. Bai, ez dute esan, noski. Dena ere, ez ematea dati. Iratik nahi duen aulertzen du hitz egiten duzunean. Baita. Batzutan ikendet bai. Maialen eta Irati. Iratik nahi duena da, nahiko duena da, beste 1000 euro eskuratu. Alba da bentut. Urrezko galdera esker. Maialen eta Irati kokatu gara, 450 momentuz, 1000 euro irabazteko aukera. Beroitz, zuzena da. Horizia katzea, bigote, baina atrizaioa. 2600 euro. Zara, harri, leku hartuta, zei horreta.